Txorienetarrak, arratzaldeon eta ongi etorri gurera. Hemen gaude, gure arropa zarrak kanpora ateratzeko prest. Jaione Maria Ezkurrina eta Sigor Iturrieta. Arratsaldeon. Arratsaldeon, Jaione. Arropa zarrak aterako itxugo? Trapu zarrak baino hobe. Bai? Bai. Trapu zarrak ateatzea. Bai, trapu zarra txarra izaten da normalean. Bueno, ez. Arropa zarren kontua, gure gaurko errezetaren inguruan doa. Arropa zarra prestatu behar dugu. Guk egia esan holan, ez dauka oitxura, gure etxen beti izan da, saldatik sobratzen dira, sobrak eta aurre ateatzeana. Baina, bueno, hau Espainialdian da niko ezagun, eta, bueno, Kubatik eta ikusitut horrez eta potenteak honenak, eta da, azkenean, salda egiten dugunean, hemen barruan salda egiteko sartzen dugun guztiari bigarren erabilpen bat ematea. Eta hori da arropa zarra, ez? Azkenean da, pupurri bat, hemen barruan sartzen ditugun, solidoekin egiten dana. Guk hemen arropa zarra behin egin nuen, baina izan zen 2.0. Ari sartu nion, pentsatu, hau jatetxe batekoa zen, jatetxe bateko errezeta, eta egiten zen, jatetxe hortan egoten ziren txalmaseiak saltzan. Egoten ziren, txerriankak arrautzestatuta, eta holan saltzan baita, eta horrek sobrak hartzen ziren, laukitxotan moztu, eta arropa zarra pasteltxo bat egiten zen. Potente, oso goxua. Gure simple haua izango da. Zein godu, lehenko salda ba. Salda hori egiteko erabiliko du. Txankarra, oioa, txitxirioak hemen jardiak sarean sartu ditu dela, eta gero barazkia. Kasu honetan, kipula, porrua, azenarioa eta persila. Hori, egozita gero, egozten den bitartean, ningo duna da, piperra da prestatzen jungo da. Eta hori izango da, gero txankarrekin jarriko duna. Nik etxean beti iten du. Kipula, piper berdea eta pikillo piperra. Gero tomate saltza botako ju, eta behin txankarra egozita daukagunean, horko zati bat, horra. Hori izango da, hementik atarako duen errezeta bat. Beste bat zein izango da, saldatarako duenez, gure txian, afari gogokoenetako bat neguan da, fideo sopa bat. Azkenean, eta erabiliko ditugu, bi arrautze egoziko ditugu, fideo batzu botako izkiogu, eta horbe fideoen neurria, zenbat izaten da hori, zenbat galdetzen diate. Aizu, saldari zenbat fideo bota behar zaizkio. Bueno, kalkulua da normalean. Litroko 100 gramo. Hori, eskuka da, segun. Eta gero botako dugu baita, oioaren izterran pusketa batzu. Eta hor, bigarren errezeta, sopa izango du. Eta gero, arropa zarra izango dana, ez? Eta arropa zarra zer emango du? Kipula bat eta berakatz bat txiki egin da, ja, erregozita dauzkagunean, hemengo txitxirioa botako izkiogu, eta gero, txankarren zati bat, oioaren beste zati bat, tomate saltza, kumino pixkat, piperra utza, eta hor da pupurri bat. Hor, nik ikusi izan ditut, errezetak, lagun manuka Madrildarra egiten zuela arropa zarra, eta arek salda egiteko, urdai espikoa, txorixoa, txerriki pila botaten zion, da ero, arropa zarra zan, hori jan, listo, hau zan nire amonen errezeta. Eta garai batetan, azkenean, esan dezagun merkea da errezeta gauz. Hemen garestina txankarra izango zen, kontutan izan hemendik zenbat atarako duen, zenbat janari atarako duen, eta beste guztia, esan dezagun barazkiak eta hori, fideoak eta merkea dira, arrautzak eta zer esanik ez, txitxirioak. Garestina denbora izan daiteke. Horregatik, 3 errezeta atera daitezke batetik, eta hori denbora aurreztea da. Gaur egun ere ohikoa da, edo modan dau batch cooking esaten dena, orduan hartu. Eta honen daukana, gure txian gero izostu egiten duela. Nahi dut esan, txankarra egindakoa, hori izostu inaldozue, sopa nahi izan ezkero izostu inalda, eta azkenean, hemen di janaria desente atarako dugu, eta gero, gorde eta egun batzutako janaria dugu, eta gaina sasoikoa. Nik uste dut, negu bidekoa. Errezeta 3 hauek, orain eguraldi honekin, erki jaten da. Lanian hasiko gara, orduan lehenengo da behin, esan dakoa. Txitxirioa, txankarra, oioa, zerra, eta paparra. Eta gero, barazkiak, barrura baita. Zuenean bauko zu egiturik, jaiona? Holan, salda egiten duzunean beste erabiltzeko erolan? Noski. Hola behin hasita, 3-4 gauze behintzat, 4 gehiegi da, baina alba da, izaten da, aragi tomatetan, edo aragi hori hartu xerratan moztu bexamelakin jarri, eta gero biarrua moduko batin. Oitxure bada, baina, Nik hor, guk
guri ostalitzan erakutsi duten txankarra eta tomatetan ditenean, ni piperra dakin diten dudanean, beti, egozi eta laukitan, aurkesteana eta zerbitzeana, baina nik oroitzapena beti daukat, nire izebak eta amamak eta iten zabiela oso, egozten zaben ordu pila, eta hori laukitan moztea gero ezinezkoa zan. Eta dena geratzen zen mamurtu, eta holan harik, eta nire geratzen zen hori nasketa, hori piperra da tomatea, eta ero haragi mamurtu, eta hori arrautza bat gero gainean botatzen zion, sartaian eiken nahi zanean pare bat arrautza bota, eta hori ogiaken jamar zen. Bera, posten ez, brutala. Arie aipatu izana, eta pixkat itxure edo irudi hori eman izana zen, eta errezeta hau bada beste batekin edo lotzen dena, edo beste izen bat hartzen duna gazteleraz. Kasu honetan da karne metxa da. Eta berez platera honi ere ematen zaio jatorri olako Hego Amerikar bat. Kubakoa dela esaten da, baina ustezko jatorri hori ez da berez horrela, estatu mailan sortu zen, Erdi Aron, eta egia esan arrakasta handi izan zuen aprobetxamendukoa zelako eta pobrena zelako. Orduan, halako arrakasta izan zuen eta halako edatzea izan zuen non jarri zizkioten olako lotura mitologikoak, erligiosoak, esan genezake gehiago igual erligiosoak, ez? Eta hor bada bat, aipatzeko, agure batek zer ahoratu etzula, zer ahora eraman etzula ez berak eta ez bere familik, orduan armarioa iriki, eta hartu zula alkandora zar bat, txikitzu zula, ari atera zizkiola eta hauek egosi zitula. Eta hortan zebilela divinitatea agertu, eta ari edo litz horiek haragi bihurtu zitula, orduan milagroa edo gertatu zela, eta horti datorrela, ropa vieja horti datorrela, edo arropa zarra. Arropa zarra, baito. Polita historia. Nesautzen nik hori. Ala, garaiaitako lako kondaira mitologikoak edo erligiosak kasu honetan. Bai. Jaiunek esan du, denbora badama, baina lapiko askarrak, errez badakizu denbora horiek laburtu egiten dizkiguna, nik hemen ordu terdiero jarriko dut, da beta 10 bat minutu, beti tutu hasten danetik. Eta bien bitartean, beste, piperra daiten jungo gara, arropa sarraiteko kipula eta berakatza txikitzen jungo gara, eta lanak aurratzen jungo gara. Bai. Hau, han jartzea bai? Bai. Ope. Nik esan nahi nizuna da, denbora aurreztea dela, Inbertsioa dela, errezeta hau. Errezeta hau. Hoi atatzen dielako azken finen, 3. 3, horratik. Errezeta hau da mundiala. Eta gure etxean, udaldera igual ez du horren beste salda egiten, baina neguan salda askotan egiten dut, eta gero normalean, beti dena, saldako dena erabiltzen da. Guk, kasu honetan, hor, azena horioa bai botako diot arropa zarrari. Kipula eta porrua ez ditut erabiliko, baina kipula eta porru hori ere erabili aldien. Izan eskero batzutan inalda, sardezkarekin pixkat mamurtu, txikitu ondo holan zepure bat egin da horrekin, eta arropa zarrari bota eta gorputza ematen diola. Eta aina barazkia sartzen ditu. Edo bestela entzaladan jan. Bai. Erra. Erabilpena pila. Bueno, ni piperrakin jongo naiz. Eta hemen ingo doana piperra dantzako hemen kipula eta sarrata moztuta, eta gero arropa zarraiteko txiki-txiki hemen berakatza eta beste kipula. Orduan, hauek, martxan, jarri garritxut, eta bitxartean... nik hartuko nuke izpide errezeta honen izena, ez? Dela arropa zaharra, orduan, pixkat gure jantzitegira ekarriz, noiz Kristo bihurtzen da arropa bat edo jantzi bat zaharra, zulatzen denen, adibidez? Jaione, ni daukat arropa, oindala 14 urteko. Bai, edo... Hasi naiz hasi. Hori seinale hona da, esan nahi nizuke loditu ez dare. Ez? Alde batetik, baino ez. Hori, noiz baztertzen ditu, noiz hartzen du arropa bat zartu delako horrekin. Zulatu denen, ez dakit, zeren eta gaur egun zulatutakoa saltzen da, eta zulatutakoa erosten da. Nola, horrek galtzak eta bakeroak eta ibiltzeitu ez da, horrek hola saltzen dira? Bai, zigor. Eta txaketak, eta beste hainbat, egia esan moda, azken finen, moda hola da. Edo bestela, hola, gastatu dienen, esaten dena, xare-xare indienen, ez? Guztiz gastatu dienen, bai, izan diteke, baino jakizuen etxe batzutan ere horreri, oandiken eta irabilera gehiago ematen zaiola, adibidez, pijama gisa, eta baserri ingurun edo, holako toki ingurutan bizi
esan genezake garenok, edo beste bizitza bat ere aratago ematen zaio etxingurun ibiltzeko, eta ja daudenen, benetan daudenen oikin milagroik ezin delain, tomatek lotzeko. Eta bizikleta lotzeko, garbitzeko. Baita. Bizikleta garbitzeko. Edo kotxen jantak, edo... Ni egia esan hor, dauka pixkat, ez da, sindrome hori nola da gordetzea. Diogenes. Diogenes, ze kosta iken zaite botatzea, erropa zurekin urte asko indituenean ja harreman badaukas horrekin, da honekin parranda botatzen duen, ez dakiz zer da. Eta ni botatzeko erropa zerbait apurtuta hon behar da, lehenengo eta gero, espada apurtuta egia da, gordetzen juten naiz, eta gukan goian daukoloko biltegi bat, eta zenbat kaja dauzkadan, erropa zegu, kirol taldetan dibili naizen ez da, arropa kiroleko asko izan dute txene, bialtze ziaten pila bat. Eta ondo dagoena, erabiltzen nuen gutxi, eta ez da, ematen dit, ez da, koraje hori batzea. Nire seme, amai horreia txiki dauzkan nereak, ez dizkiote balio, baina ekiri, balioko joten nire erropa. Alata guztize Feng Shuian teorian kontrakoa da hori. Feng Shuiak esaten do, zehoze berri etortzen nahi bazu, zarra bota berdezu. Kontuz. Hor ustet, beste gabe ez gaude jarrik hemen, Ni bizi guztioan, ni izanaz, nean aia irurte zarra bazan. Nik uste dut, hemen inoiz txorien esan dut, lehenengo arropak estrenatu nituena nereak zienak, 12 urtekin izango zen. Osa, inoiz bai, eskontzan batero zerbait joan behar banitzen, amak erosiko zian zerbait, baina ni dena hartu duia partxekin. Dena zeugan, ni partxeak ezautu ditu toki guztira. Petatxuk. Petatxuk, bai, partxeak, gurien partxeak. Eta gero ja txikitu inditut nik. Ni txikitu iten dituen, da gero, atzetiz etorren arreba zanez, da neska zanez, are dana berria. Nik hor pixka komplejo banuko, kejatzen izan, amata, ni barria noiz da. Aitorrenak ondo da, erabiliko itxuzuzu. Bai, izaten da ez, erentzin jasotzen dien arropa, baina, bueno, gero zuk esan bezala, ezkontza mate, baina hortik aratago joan da, garai baten igandetako arropa izaten zen. Beti zoze hobegoa, gordeta edo, ez, itxure bat emateko. Hori bakizun hor daukaten hori itxura, Ego Amerikarreketa. Ikusten baituzu, astebuka eratan, gertu gore bai, gertu gore bai. Eta gertu gore bai. Alata guztize, gaur egun hemen, ez da antzematen edo ez da berizten aste egune den edo jai egune den, ze beti ponpoxo jazteko olako itxure bat badau, ez? Eta azkeneko modan, eta dena oso ongi konjuntatuta esaten dena, gehigarri guztik, komplemento guztikin, oitxurek aldatu indie, eta asko aldatu indie. Jende aldeante juten da, egun soietan da, aste bitarten, Bai. Baina, oitxurek aldatu hien bezala hortarako, ezin bereizi zein asteburu eden edo jai egun eden edo hola beti gaudelako olako alarde edo baten, beste toki baten bai aldatu da. Eta da, adibidez, garai baten edo barruko arropa, bada ezpada, etxean izaten zen gordeta estrenatzekoa. Estrenatu gabekoa, bere kajan. Ez duz ezautu? Erropa, zein, barrukoa. Kulero gantzontzilok eta dena delakoa. Bai, hori gaina, bueno, zu igual mutilezkoa zalako, baina neskak geanok edo bai jaso izan du olako mezu bat, belaunaldi eta da, kulero garbekin ibili, eta bada ezpada etxen berrik euki, zertako istripu bat gertatuzkeo edo ospitalea joan ezkeo. Baina, bueno, nik uste hori loliri galdetu, eta esango lukela, berak ere entzune daukela. Guazen loli gana. Eta hemen gaude gure lorezain gogokoenekin, loli zeinekin, Gorbeia lorezaintzatik. Eta, loli, kaldera, ditxein, ze bestela astu ingo zain, lorekin hasi baino lehen dau. Zuen etxean oitxura zegoen, emakumeak ero, beti kulerok eta garbiak ero ibiltzean ero izatean aba espadan gordetata. Duda, gure etxean deitzen zen barrengo erropak. Bai. Barrengo arropak beti garbilak. Eta armailuan bada espada ere, barrengo arropa, pijama bat, garbila edo berrila zena, nik zerdatik egite, igual hospitalera edo buelta bat eman bar baldin baduzu, edo zeo gertatzen baldin bada.
eta gure amatxik betiro. Eta askaxalak motxak eta garbilak, bai hanketakoak eta bai eskutakoak. Hori beti gure itxien, beti horrela izan du da. Bai. Bueno, hasi du beste osa. Ale. Bueno, a ber, eguraldia ja hasi da aldatzen, eguna ja mosten ari da, baina etxea oraindik apain eta polin nahi dugu izan. Bai, hombre, etxe. Hori da, etxe barrenian beti badago aukera landare goxo batzuk eukitzeko, landare polit batzuk. Bai, berdetan, begira ze iratze polita. Berde iluna polita da. Eta honek etxean irauten du, Bai, dena, hemen daudenak, denak etxe barrengo landaria da. Bai, berdetan, gero badaude, bai, kroton hau adibidez, lorerik ez daka, baino begira, ostuako loretan, etxe barrengo polita da. Dratzena marginata. Guk olakoa daukau. Bai, badago, kolor honetan, eta badago berde iluna baitare. Begira, eta hau da San Paulia. Egia da jendiak ezagutzen du violetak bezala. Berez, violetak ez dire, San Paulia landare bat da, eta begira, ze goxua, eta ze politia baitare, etxe barruan eukitzeko. Eta egia da olako landaria, urte guzian badago, eta etxe barruan eukitzeko. Zaintza aldetik? Kanpokoa baino gutxio berrez. Bai, hombre, segun, igual etxetan kalefazioa, segun ze kalefazioa duzun, baino, bueno, etxe batian 20-22 gradukin, hastian behin ura eman, eta nahikoa. Hortikan, izterak, 25-6 grado baldin badaude etxe batian, igual hastian bitan ere, bai. Lehortzen dire, ostuak eta lehortzen dire, orduan. Eta 6 grado etxean? Ez, baina, bueno, badaude etxeak, Baina, bueno, normalian hastian behin ura eman, ongarri pixka bat, beti bezala, noizen behinka, eta... Euskadi Irratia jarritauk eta listo horrekin jazten. Listo horrekin, txoriene baitare. Txoriene, baitare. Txoriene, guazoin, kozinatzera. Gero etorko naiz berriro. Venga, ba. Ikusten, bazekin, eta gauze gehiore badakizki, ikusi bestela nola jarri ditzakegun gure lorontzik eta gure etxea, eta... Txukun, da polik. Gero arropa zarrakin ibiliko bazar etxetik, lorekin apainduta. Betxo, hortan benik hori ez daukat ohitura. Etxea heldu eta arropak aldatzean. Ez, hori da, diteken gauzik plazenterona esan ditekena, ematen dizuna, holako gusto bat. Bai, ni egia da, nik gantza bakeroa bakarrik biltzen ditut txorien. Eta bai egiten dudana, txorien, hori bai kendu, bakeroa kendu, etxea iristen naizen lehenengo gauzaiten bakeroa kendu, eta eroia, bakero, kalea jundar baina eso, galtzamotzak, txandala, odan alako jantzi. Baina, bestela, gero kaletin atorren moduan, horrela sarraitzen dut, eta loiteko, kamiseta sarrat. Hori bai. Bita jandia ba, ondo tapatzeko dena, eta utzatez idateko. Baina, bai. Arropa sarra, betu guk hor, hemendik, esterreri musua handi bat. Betu, esterren semea ibai, da ekin adinekoa, baina ekiri atatzen dio buru bat. Nire semea esarren nahi. Eta ibaiei sobratzen zaien erropa guztia, hain askardoa azten, erropa ia ez duela erabili egiten. Eta zeion txiki geratzen zaio, ekiri pasatzen dio. Eta, guri esterre pasatzen dio, eta hemen musu bat esterre. Hori da. Eta loli, egondo ikusten da loli beste. Eta esan beharre bai, aldarrikatu behar, ez dela inungo lotxa arropa hoik hartzea eta erabiltzea. Ez, gaur, eta zenbat, hori nilen, goratzen ez, Frantzian lanean egon itzenean, eta hainbat denda zeudan, bigarren eskuko arropakin, eta hori da. Gente horra juten zan, da normal, ez da. Eta hori beti izan, guke eskalatzen da jute ginen, eta jendean ikusten zen, arropa sarrakin ez, hori ez da, eta gaur egun ona iritsi da hori, ez? Hori iritsi ez ezik, gorakadan da, eta alde batetik izan diteke bigarren eskuko saltokingatik, baino batipat aplikaziongatik. Aplikazio ugari daudelako. Eta, bainolako azterketa bat edo inda ez, gorakada horren ingurun, eta gehien bat ikusi da iaztik ona, olako indar hori zergatik hartu dun. Eta gehien bada pandemia garaian edo, inbertsiorako edo zure dirue kudeatzeko beste garrantzi batzuk hartu diela. Arropa alde batera utzi eta osasunera eta elikadurara gehiago bideratu diela lehentasunoik, esan genezake. Eta horregatik, bigarren arropa erostea, inbertsio inteligentetzat hartu da. Eta, holako salerosketatako aplikazio hauek txurrak bezala dabiltzen. Zemata bizaten dira maialen epikoteak. Horrean dauzkagun kaja guzti horiek errapanak hor bada holako aplikazio. Hor jarri saltzen 10 eurotan da, zeu, danak kendu ingo izkizuta bezkote ere. Oiek esekutu. Ze batzutan juten naiz da hartu, berreskuratu iten ditu. Zigor, guatu, feng shuia.
feng shuia guatu eta maialen ikasoi, baina bueno. Eta ere bai inkaso lehengo gure zarrai, gogoratu, zuen azpiko arropan, kaxoian ondoan bada espada estrenatzekoak euki. Zertarako? Ba espadarako. Izaten da istripu bat izan edo ospitalera joan bar eta ingresatu behar eta... Gero bada, hori da bada espadarako, baina gero egunerokon edo badaukeu kontziente izaten geha batzutan, azten bazaigu ere beste batzutan, medikutara joan behar ganen beti garbi jartzea, bueno, garbik egunero jarri behar barkatu, baina berrik. Orduan, nork ikusten da gure lehen zeriarik finena eta proposena? Medikuk. Gure bikoteak eta lehenengo zitan ez? Medikuk. Lehenengo zitaz dakizu, bueno, zu proposatzen mazu eta antolatuta baldin badezu, bale, baina bapaten baldin bada kontuz horrekin. Ikusten, ez bada kulerok eta gantzontzio garbik. Baina ez, garbik eta berrik. Bai, eta egia esan zarrak olako itxusioik baino gauze antiestetikoik ez dago. Bueno, bai, bada. Noiz botaten die. Kantzontzi hori ni, bueno, botatzen jo ja, holan ez da, izaituta daudenean, ero ez dutenean nintzen heldu behar dutena, ez? Guai esan barbali maiozo jantak eta bizikleta garbitzeko erabiltzen ditu duzenla, apagai bamonos. Bueno. Baina, bueno, bitu. Hor baseon kamara bat, kantzontzi joa ze materialekoa izaten nire almadian. Algo dizu, ez? Bueno, suposatzen da. Onak bintzat. Ezautu nuen kamara bat, eta arek erabiltzen zuen lentea garbitzeko algodoia da honen. Eta beti gaztea, zana, kantzotzi beti erdi kanpotik goitzik eramateitzuena. Hartu, eta arekin garbitzen zuen, da, txak, hau da honena garbitzeko, ez dakinok erakutzi ziola, eta berak kasuen, eta txak, horrela garbitzen omen zitu. Bueno, a ber, kamisetaren lehen garai baten kamisetak algodoizkoak eta eramatezien gaur egunen igual ez dago iture, baino negu biren, horrekin garbitu liteke, hola gehiegi tira gabe, baina bueno. Eta lehengo garaietan ere bai izaten ziren, holako oesteko pelikulatan eta ikusiko zen ituzten. Galtzontzio osok. Hankatainokok. Euskaldunak ez geneukan, bakizu ni eskondu nintzela, edurnekin eskondu lehenko bikotakin, baserretan jantzila, eta antzinako erropakin, eta hortako jungia olako. Bueno, lehen zan kamisoia luzea, eta zan onartinokoa, ni onartzea. Orduan hartzen zan, lehengo, hemendik, ona, kantzontzio gabe, atzekoa, aurrera, eta ero, prakak gora, txak, eta danetako, eta gero hori ohera juteko be, holan sartzen zinen oso horik, eta listo. Oso praktikoa, eta linos jua sant. Hau da, sumoko olako zeitxure batekin eta gero galtza gainetik. Baina, bueno, badakizu, bestela praktikoago izateko, oain modan daude, bueltatu indiela. Oesteko moduko olako gantzontzio. Bakizu nola izena duen? Nola? Mariano gantzontzioak. Eta daude, gaur egun, 21. menden, 2021. urten daude kolore guztitakoak, eta markarik esklusibonotakoak. Eta pixaiteko nola daukate hori? Ez dakit, hor jaz nahi sartzen, ez dakit. Zirrikitu bat, ero zerbait izango dute, hori eta kendu inmarko da. Hombre, teknologia puntako izango da 21. mende, baina, bueno, hau hasi da, Bale, borduan, jetxe, jarri 3 o 2, eta horrek, 80 minutu. Hemen bestaldetik, hemen daukau kipula eta berakatza txiki inda, eta hau izango da arropa sarraiteko. Hemen botako ditugu gero txitxirioaz, txankarran zati bat, oiaskoan beste zati bat, tomate saltza, piperra altza, kuminua. Hau izango da arropa sarra bera errezeta. Eta hau izango da piperra daiteko. Kipula erregozten jarri dugu, julian eran, piper berdea botako dugu jarraian, gero pikillo piperrak, eta gero tomate saltza. Eta hemen jungoa txankarra bakarrik. Jarri behar dudan egosten, oingo batu naiz, arrautza pare bat, hartu, eta bakizu urrotzakin, eta bere irakiten hasten dan momentutik, 10 minutu. Ederki. Bai, hemen kontutan izan, ze batzuk egiten dute urberora bota. Urberora botatzen baituzu arrautzak egosten, hor 10 minutu behar dira. Denbora gutxi, gehiago. Eta gero, segun ze puntu nahi badituzu pixkate barrutik gordinak izatea, 8 minutu, 6 minutu, mundu bat. Zego esua arrautze uren pasatu, Ogi puxke, ze ona. Hor, hoteletan dolakoetan egoten die, eta, takit, jentia holan da, ero oskola eta eroan, txop, eta ni arrautza fregitu zaten. Seguro gure lolire, magin bat arrautze uren pasatu jandakoa dela. Oire galdetu behar diogu, Ara ez esaten dugu.
zuke galdentu jaionek. Ogia, arrautza horrek gutxi egosita eta ogia guzti hori gozatzeko gustatzen? Bai, goia, pixkate gozi, aixalak endu eta ogia sartu arrautza gordinan. Eta fregitu da ez da hobeta? Bai, baina, bueno, horrela goziaren erdia gozia zegoizua ogion batekin. Taina garbi, osasuntxua. Hori da. Hemen daukegun usaia zena da. Etorri nahi zona Loli eta izia horti dator. Eta, bueno, lore politak bai, baina usaintzuak ere bai. Bai, usaia da onena. Hau da, Estefanotis izena du. Berez, bueno, deitzen diogu etxe barrengo jazmin bat dela. Gila da etxe barrengo landaria da, politia da, xurila dago, ez dago beste kolore horikan. Eta, bueno, hau bai erabiltzen dugu guk asko ezkontzetan eta horrela. Bai Andre Gaiaren lore xortan sartzeko, bai solapandako zenar Gaiaren solapan egiteko, edo baita ere, bueno, gonbidatuen eta hilian sartzeko eta horrela, erabiltzen da hau, Estefanotis. Eta oso guzai goxua du politia da. Galderat, lore hauek, urte guztian zehar holan egoten dien loran, ero etxean egon dabe badauzkate? Ez, badituzte bere zikloak edo, Baina, bueno, urte gehiena loretan egotzen da. Estefanotis, orkideak ere loretan egotzen da hori, 4-5 hilabete dorrela, gero egila da orkideak ziklo bat egiten du, urte oso bat egiten du berriz loratzeko. Kalantxoe adidez, kalantxoe bai, ia urte guzia loretan egotzen da. Hau bai egila da, bai etxe barruan eta bai kanpuan ere, eta daude kolore pila bat. Gorriak, orillak, naranja, xurillak, arroxak, pila bat daude. Plastiko emoten da, bai, egila da, kaktus variedade bat da, oso politia da, eta loratzen da pila bat. Gero ditugu, bueno, betiko begoniak. Betikoa, bai. Betiko begoniak daude kolore pila bat, eta berdin, lorerik ez du ematen, baino behira, ostuan kolorea ze politia den. Bai. Gero modan dauden monsterak edo kostilla da dam deitzen diote jendiak. Bueno, nahiko landare berria da, eta, bueno, modan jarri da egia da. Erreixa da, etxe barrian. Aukera zabala, eta azkenean, eta norbaitek informazio gehiago nahi badu, zuen eragerturatu, eta beraiei lagunduko izute, ez? Galdetu, hori da, galdetu, eta guk alden moduan lagunduko dugu. Seguro baietz. Bai. Lolik, arrautza janda zitu. Hoixe, ba. Baina, ze gauza interesanteak kontatzen dizkion, eta holako kolaboratzailea programan izatea, oso handia da. Bai. Bueno, piperraken jarraitzen dugu, hori irakiten dago, bien bitartean, eta oin, piper berdea bota diot, eta pikillo piperrakin. Pikillo piperrak, ero piper morroeak, piper morroeak erreta eta hor botata ere, bueno, mundiala, eta hau guk, txankarrari botako diogu gero, baina guarnizeo moduan honek, balio digu arraian dako, aragian dako, xerra bat eta honekin aldan benian, edo lehatza arrautzestatuta eta honekin, hau edara gauza bat, pila batein, eta gero gorde. Eta gero, jan. Bueno, listo, hau... niri espiritu. Bai, behidu, lehen aipatu ezula zure ezkontzako lako jantzia eta atuendoa eta barruko arropa eta garai hartako garaietara egokituta zeola, inspiratuta eta bar, gogoratzen naiz, olako adineko emakumezko batek nola esaten zin, beraiek ez zituela barruko arropa kulerok esan nahi nuke, ez? Alde hortatik asko sufritze zuela. Eta gehien bat edo eskolan, labores de casa esaten dena josten ikastezuela, orduan etxen maindirek edo esartuta gelitze zienak edo olako burukon almohadan maindire hori, zati hori, bauekin saiatze ziela iten etxen. De paso atatzeko bintzat, bai, josten, ez? Eta hori bada, garai baten josteko itxurezen eta etxen itxekoa, zure arropa edo altzen abeintzat, eta gehien bat horri eskezen. Labores de casa eskolan ematen zen, honen bestez, etxe guztitan bazen amona izeba edo, edo arreban bat edo, emakumezkoa, zertarako bakoitzari hola klasifikatu. Emakumezko bat bazen, josten zekina. Galtza petralak hartzen, ni lau gauza guk ikastolan eman gendun josketa, eta egia da, galtzerdi batzu zulatzen mazaizkit, ero kamiseta nolako, partxe bat jarri, eta olako lau gauza bakizkit, baina bestela, makinakin eta gauzak olakoak gure amakita izkibu oraindik, eta hori gaur egon ez da, jentea makinatxean. Beitu, oandiken egongo da, eta adibidez zure aman adinekoa, eta ziurno zure ama, iaz musukoak iten ere, haitu izan entzela. Hain zitun.
Hoixin zitula. Ez, orionekoak etxe baten edo baldin bazion, josten zekina eta josteko makina baldin bazion, zeren eta baliabide ona izan zen, hori erremedio bat emateko ez, musukoak falta ziren, eta zenbat emakumeek hartu zuen parte ekimen hortan musukoakin banatzeko eta laguntzeko, horri esker gehien. Bai, gure amak danetik jo. Gure amak olako egia da, gustatzen zaizkiolako gauzak eta punto cruz, gero bolilloak iten ditu, gantxilloa, gure txian alfombrak eta gara berak egiten zitu. Oine, nola, lorontzik eta jartzeko aspiko hori eta honekin bolilloak inda tapetek eta itxetxu. Eta gaina, antzineko hartu eta linuak inda, ustez, gaina ernedazu dira, dios hau zezaila da niteko, baina antxe, kieto. Gustatu saltza gure amai? Bai, da gaur egungo belaunaldikin, agian jakinduri hori ez dao, baina, sare sozialetan eta olako kanal batzuk eta jarri die modan, eta da gehiago, jostea baino gehiago da zure arropari nola eman berrera bilera bat, edo ez, bigarren bizitza bat, edo adibidez, aitaren edo ez dakizinen olako kamiseta handi bat, eta goraize batekin. Horratz batekin, eta are batekin transformatzea hori. Eta soineko batik adibidez. Bai, ez da oso itxuroso gelitzen, baina, ideiak hor daude. Bai, egi esan kamaren eta olai hartzeuen bezala ongi gelitzeie. Gero gertutik ikusi behar, ze puntadak eta ze joskure dauken, ez? Hor igual, Frankensteinen antzeko, lenguan usoa ingenun, antzeko igual, baina... Neko ondo, egon zen punta horiek. Aguantatu zuten egosketa, eta, ondo egon zen. Egi esan hor gero ikusi marlitzeke ez, gertutik ze puntada edo ze joskure dauden. Horri agian Frankenstein itxureko bastakitolako harik eta... Niko ondo josi zuten, Frankenstein, egi esan. Bai. Zer ondo josita? Ez dakit. Aber, zatik ez zien ondo aukeratutako, baina josita irauten zuen, ibiltzen zan. Bai. Bueno, kuke errezeta hemen aurrera doa, arrautzak egosten ditugu, oindi 5 minutu falta zaizkie, arropa zarren kipula eta berakatzea behar erregosten, hemen pikillo piperrak egitu ditut, utzi behar dugu, hau, ondo erregosten, da gero tomate saltza botako dugu, eta behar dugu osagai nagusia, lapiko azkarrean da ona, horrek esan dakoa, ordu terdi sartu diogu. Egin da daukagunean, atarako dugu, izango dugu, etorriko gara ja, iragazita salda guztia, txitxirioak alde baten egozita, txankarra, uioa, azenarioa, eta ja, bukatze besterik ez daigu falta. Hemen gara bueltan berriro ere, eta dagoeneko ja gehiena aurreratuta. Bukatzea falta zaigu. Hemen induguna salda. Litro bat pasata, gorde dut, eta hori izango da sopa iteko. Piperra ja, bakarri bat falta zaio tomatea botatzea. Arropa zarraiteko barazkiak, kipula txiki inda, eta egosita. Eta ero hemen dauzko erabiliko duna arropa zarraiteko, eta gure txankarra piperra. Ingo duna da, hemengo izterra erabiliko du soparako, eta egua izaten hor, garbi gaiu ez da izaten. Izaten da pintzakin, gaizki jartzen dugula, eta jun behar da beti bekoan, balkoian o terrazan, eta ikustea eta egoten da normalean. Hori terraza baldin bauka, eta jasoal baduzu. Gure txian ja galdu itxen dira. Bueno, zure etxeko garbi gaiu ez zintzoa da. Hori ateatzen hasten zenen da zintzilikatzerako bat falta izatea.
Bai, toki askotan. Da hori da dilema edo unibertsala, ez? Ze kristo pasatzen da galtzerdiekin. Eta, aurkitu zu... Ez dut aurkitu detena, badaudela gatxetak, orokorren delako arazo bat, etxe guztitakoa. Orduan gatxetak edo gailuk badaude hori ekiditeko. Zen dien hauek, olako poltsa edo zaku batzuk, sare modukoak. Zapatillak eta garbitzeko ere balio dut. Baina hortarako bideratuta daudenak, eta bestela, hola, pintza batzuk die borobil forman, bi irekierarekin, eta hor sartzen dituzo galtzerdik. Orduan, binaka garbitzei eta binaka ateratzei. Hori bai, gero galtzerdin misterioa aratago doa, galtzerdik ongi garbitu behar die. Azken finen, bada barruko arropa bat edo, behar dula olako sangenezake kontzintzi bat jartzea. Zergatik, lehenengo eta behin buelta eman behar zaie garbitzeko. Ez bazaie buelta ematen gero izaten da sekatzeko edo, zintzilikatzeko garaien, igual buelta eman da bapaten hautsi pile bat edo. Hor, azkenen hilako zelula pile biltzeie eta bidenak garbigailun joan inbardu. Hortarako buelta eman eta luzen sartu. Hoi da, hola, esaten dena Ave Maria. Bale, beste da. Ni lehenengo kendu barriet ekartzen duten lokatza, kanpotik. Hori iturriti pasara esate ditut. Bueno, nik beste kontu bat dauketan. Nik iturriti lehenengo, iturriti pasara ditut, nik etxetira basotik ekartzen duen lokatz guzti hori, bestela garbigailuan geratzen da, eta berez, nire bikoteatik izango bazan, nire erropa beti aparte garbituko zen. Izate, isiltzan noa badezpada, baina, hor galdera. Kirolarik edo mendizalek edo hortarako, zuen galtzerdik, kirolarin galtzerdik, L eta R letra ditu, hau da, right, left. Eskerra eta eskuma. Eskubia eta eskerra. Alderantziz jarri eta enbestaldatzea pausue? Korrika gutxitia? Oizte kristati da? Junitzen da. A ber, zuk eskerrekoa, eskuma, hankak barrurantza juten zaizkizu. Bai. Pila bana baritzen da, esageratu da, Azken fin esatezu, honi logika nola bilatuko diot. Pentsan ezake agian, presiorako lako puntu batzuk izan ditzaketela, eta hemengo muskula bestean jar, ez dakit, baina ez da logikoa. A ber, zubako esan agertako ikerkuntza dagoen, hor, zenbat jente, zelako lantalde, eta hemen, Euskal Herrian baduko dut galtzamarka honba, lorpen, eta horiek, hor, investigazioan zenbat diru gastatu duten, eta zu dudan jarriko zuri? Ez dudan jarriko, baina, ni esan askean naizak ez ditutolakoak zehatzen orduan berdin zete. Zupa dauzkazu eskerrekoa eta eskumako egitakoak? Ez dauzkazu. Egun baten erosi eta probatu. Bai. Bai, eta ikusiko zu. Zuke beste gauze bat probatu. Eta da adibidez konjuntatzea, ez? Galtzerdik, kamisetan arabera edo konjuntatzea. Hau da, atrebentzie da pitufo koloreko edo potxokiko koloreko galtzerdikin ibiltzea edo zimoduta. Bizikletan ibiltzeko behar da, hobeto ikuste zaituzte gidarik. Horati da? Hora nega, bai. Dauzka galtzerdi batzuk urdinak, oso polita diela. Jaione, oso politak. Eta jaione, nik ibiltzen ditut, kiroleako dien normalean, baina, hemen bai, galtzamotzetan ibilian naiz, baina galtzamotzetan ibiltzen ba naiz kalen horrekin, gero konjuntatu da. Goiko kamiseta ere urdina ematen du, pitufo baita. Eta eramaten dut orduan, izaten da, pitufo urdini iluna eta pitufo goiti. Esito total. Baiz, ba? Bale, zuk ala badiozu, ados. Arropa zarra. Bota diodan hemen da, kuminoa eta erabilitxut, txitsirioak eta gero, bota dut, mamurtua oiaskoaren paparra eta txankarra. Salda pixkat, nik gustatzen zait hemen, sobratu zaigun salda pixka botatzea. Eta utziko hemen irakit. Eta enjungo naizena da, hor utziko dut, beste egiten, hemen piperra dan, txankarra piperra dan. Eta hortarako hau bai, aritan atako dut, hartu, eta dana mamurtu ondo, hola, eskuekin. Eta hau da, esan dakoa, gero hemen, sartaian bertan, arrautza bat, bi, bota, eta usten duzu taparekin hor, plo-plo egiten da, ogio pixkatekin jaione. Hau da, galtzerdik azteko moduko. Baina galtzerdina egia da misterio bat dela, nik baten bat desartzen, gu normalian dauko otzara bat, arropa zikina botatzeko, eta galtzerdia betian agertzen da. Garbigailuan ez du lako sartu izan. Eta mesedez, kirola eta ipatu duzula, kirol zapatillak ez garbitu garbigailuan, ez da ona. Zapatillak orokorrean hartu zepillo bat, bota jaboi pixkat eta eragin eman, raka. Garbigailuan askarriten da eta komodua da, baina
zapatilentzat ez dagoena. Naiz eta badaude olako poltsatxoa zuk esan duzun alde zapatillak eta sartzekoa eta hor sartu. Ni hor, naiz oso aldekoa. Bale, apuntatuta gelditzen da. Oso, no? Bitu, hemen arropa gora eta arropa bera gabiltzen honetan, hau aipatu gabe edo ez nuke utzi nahi, eta da, Euskal Herri mailan edo bi emakume handik bideratu duen proiektu bat. Emakume hauek die Marisa Xuxo eta Nuria López, eta proiektue aldiz Gaikuri Modak. Gaikuri Modak, kasu hontan da, esan genezake food truck antzeko olako clothing truck bat, hau da, ibiltaria, arropa denda edo jantzi denda ibiltari bat. Eta autobusekin gerturatzen die Arabako olako arropa dendarik ez duen herri txikitara. Betxo, bai, oso ideia ona eta zerbitzu ona. Bai, zerregoa jenteak heldu eta igual ezin juten, ez, muitzeko ero... Bueno, eta gaztek, eta arropa denantzako da, bueno, denantzako gehien bat emakumentzako dau bideratuta, baina gero honi ere gehigarri bat emate aldera edo oso polite indue, adibidez, desfileak, hola alfombra gorri baiarri eta desfileak iten ditue, bai, antolatzen ditue, holako festa politek eta ez hori bakarrik, outlet solidarioak ere bai. Aurten, urrin, hor pilarikatako buelta hortan edo bat antolatu du, kasu honetan Zaporeak proiektuarantzako, bai, dirua biltzeko, eta esaten dena, hola, arrakasta. Beraz, bueno, bai, zue. Zorionak, biei. Eta zei, hola. Olako gauzak eta ondo etortzen da. Olako jendea behar da, Bai. Mundua olako jende gehiago behar da. Eta ikusten zaie gaina argazkitatik edo bez, pozik, parrez, aidiela gozatzen eta indartxuta, kementxuta. Eta baina ideia hauek izaten dira, ez? Politia dira eta ez dut, nola ez zitzaidan niri otuko lehen hau, olako... Bueno, bakoitza berea, azken finezu, ez? Beraiek... Bueno, gu baukau zerbait, oin Bilbon, Bizkaiko sukaldariak eta... Oraindik ezin dut ezer esan, ze horra igara forma ematen, baina baukau olako proiektu oso polit bat, eta jatetxe berezi bat benetan, eta hor batu gara Bizkaiko goi mailako 40 bat sukaldari ero, eta, bueno, ateatzen danean emango izu berri eta benetan gauza politia dela, baina, bueno, haindik lan asko daukagu egiteko eta hemen daukaguna modukoa. Hau, honek irakin inberdu pixka, pun. Arropa zarra bebai, beste 5-10 minutu horrutziko dugu, egiten hor Zapore guztiak ustartzen, azenarioa bota diogu, hemen pixka danetik daukagu, ez? Eta falta zaigula, eta nik beti baita txankarra eta gustatzen zait salda pixka botatzea. Hartu eta piperrakin dauna indi salda pixat, horrutziko emeki. Eta hemen ja dagoeneko irekiten hasiko zait fideoa, salda, fideoa botako dut bertan, eta honek ezer, gaur egungo fideo hauek ez dakitzen berdutean, 5 minutu. Ezberdinak ekarri ditut, aldatzeko pixkat. Kinoanak ekarri ditut, eta honek beste zapore bat ematen diolako ur zapore bat, eta goxua geratzen da, orduan. Botatzeko garaian, desandakoa, nik litroko 100 gramo botatzen ditu gutxi gora bera. Beti holan euri moduan, eskukada bat. Eta beti garrantzitsua botata zeituan, 2 buelta ematea. Hau da, makarroiak, espagetiak edo danalako egiten duzuena, ura irakiten egon behar da, bota eta ero zeitun muitu pixkat askatzeko. Eta behin egozita dagoenean, arrautza egozia daukagunez, eta oi asko izterraren haragia. Eta honekin, bitu. Lehen esan duzuna, jaione. Batch cooking. Batch cooking. Batch cooking. Hau da, batch cooking da azken finen astezko lako otordu kantolatzea eta taperretan sartzea, gutxi gora bera, Hori nean nahi egiten du, asteburu cooking. Zure aitor, bageadi. Astean zehar lanpetuta lan kontu, eta berai kozinatzea gustatzen zai. Aurten inditu, atunak zerbak ez da zenbat, tomatia ez da zenbat poto, piperrak eta pipermorroak eta inda ez da zenbat poto, pikilloa be ez da zenbat gustatu iten zen. Eta astebukaerak hartzen ditu, hartu olako gauzakein, gero taperretan, eta astean zehar bakarrik izatea, xerra bat sartaian eitea, ero arraia momentuko gauzak. Baina beste guztia aurretuta guzti. Bejon deizu laitor. Bai. Eta hau, hemen honekin, berez ez da horren beste denpora, baina 3 errezetain dituen, fundamentuzkoak. Uz dezagun hau dena bukatzen, honi oi asko botako diot, bertara, gero arrautza,
Eta, bueno, dastatzea, etortzea besteik edo. Hori da, eta Loli ere gurekin Gombidatuko izango da. dugu, ez? Hoxe baietz. Bai, noski. Maria Ezkurrena, nondik hasiko zenuke zuk hau? Zopatik, bai. Bai, Zopatik. ez? Bai, zuk Loli, Ai, nik zopa baita ere, ze goxua. A ber. Zopa, venga, ba. Sopa beti ondo sartzen da, ze ona. Gunatzen zait? Oso ona. Bueno, arrestau sekretori, salda un batek, bai, ona? Ba, baina puntu hartu behar zaio. Hemen zapore nabaritzen die hor, matizak. Bai, Eta nik matizatu zioze, Bai, bai. Nola? bai, zergaitik antzi horrek daka horlako katilloa eta guk txikiagoa. Katillo hau da, izen badauka. Abaderen katilloa. Ah, Abaderena Bai. sukaldeko nagusiarena. Zein izan da sukaldeko nagusi? Zu, Gaina ni hasten nago, Loli. Ni oraindik txikila hasten nago orduan, handia hartu behar du katilloa. hori egia da, eta azalpenak ongi daude. Hala ere, nik uste gaur nahiko trapuzikin atea deula, ez? Bueno, baina gauza gutxirekin, trapuzikin asko behar ditu. Garbigaiun sartzea honena. Hau ze hona, hau. Dena zigor, benetan. Jaione, betu, trapuzarrana, hau, zuen menuan da dietan dakila sartu behar duzu, eta garbigailuan, boixe, Trapuzikinek dietan esartu, arropazikin esartu. Arropa zarra. Hemendik aurrera trapuzarra dituko dio errezeta honi. Txorienek hartu eta trapuzarra jarriko dugu. Bueno. Niretzako? Nik egin dut, baina, posua, Loli. super, oso Bai. ona egina, goxua, bero-berua. Goxua. Sasoikoa, sasoikoa. Bai, Bueno, Maizkorrena, bihar gehiago eta hobeto, ez? Bihar gehiago eta hobeto. Hobeto saia izango da, baina, bueno, saietuko gara, Beti. beti. Eta zuek, egun politia izan, eta bihar, nola? Txorienez sasoi honean. Agur!